nire aitek esan zuen, bueno, dauken guztia, eamango deu, nik ekarriko esango jo eta gobiernu eamateko kamioi bat, eta emango ditu Bilbora. Eta Bilbon lagunak eta basender, lagunak eta lenguzuak eta era. Eta gero gu jungian, gainera oinez, hemendik berrizera oinez, ogandik, junginan eta aita etorri zanien Bilbora, esan zion, ezin izan den, ezer ekarri. Utsi dut dana antxe, kaminuen, dana utsi dut antxe, kaminuen. Eta ni akortatzen nahi zorduen, ni soinuka bat bestek ez daukat. Eta orduen junginan, junginan zera, gobiernora, orduen Euskadi, eta eman txuen erropak. Hori akordatzen nahi, eman txuen erropak. Eta gero, han gelditu ginean Donosto zerien Bilbon, gelditu ginean, haman lagun baten etxien,